Eguerdion txorienetarrak, ongi etorriak, ostirala dugu. Aste arraroa eta oraindik parranda jarraitzen du, Gaina niri gustatzen gat, ostiraletan daukagula ostiral bisitariak, baina aste honetan da joan zen astean auki genituen egun bisitari asko. Gehiegi. Gehiegi ezti, Bueno, ja ez dakit. Bueno, batzutan bisitariak die gure etxean, beste batzutan gu goiaz bisitari bezala. Claro, eski kontua da, igandean bebai jente etxe askotan estra izango dute. Astelenean, astelen gozoa dauzkagu hemen. Bai. Patria, asteartetik aurrera, institutu hau eta... Gerrikoaren eguna, egingo. Bueno, nik aurrengo duana nahiko harina izango da, Errezeta hau goratzen, hau, Martin Berezate eginean iteken duen, da hau eskontzetara gabe bideratua zijoan, eta egingo dugu antxoa eta egaluze mus bat, hemen konserban egin duen egaluzea baliatuz, txorienen bertan egin genuena, eta jungo da, patata kalioliarekin eta pikillo piper batzuekin. Hori, nire errezeta. Berorrek? Nik ingot berakatzerre gurina. Hau da, gurina harin aldera joan da. Ez da, errezta bat egisa da oso erreixa dela, eta egun honetan ibili garela lanian pila bat pintxuak itzen, sarrerakoak itzen, eta hau da, erreixa. Bueno, nire pixka luzetxoa bada, baina holan, ez dauka misterio handirik, eta hemen doaz jarri bideak. Pikillo piperra sartei batean olioz estali, baratxuria bertan gehitu, eta ordu betez poliki-poliki konfitatzen izango ditu buelta ematen diegun bitartean. Jarraian labeko erretilu batera atera, beraiek zeukaten urarekin eta oliba olioarekin nasketa bat egin, azukre pixka bota, horrekin margotu eta beste 10 minutuz labean izango ditu 120 gradutara. Patatak birrindu eta aldi batekin nahasiko ditugu. Egaluzea, antxoak eta oliba olio txorrota bat ondo birrindu robotean eta jarraian esnegain erdi arrotuarekin nahasi eta oskailuan gorde. Aurkezteko garaian, patata eta alioliarekin indako nahasketa menditsua jarriko du, pikillo piperrak horren gainean, eta aldamenean egaluze eta antxoa musarekin egindako kenel pare bat. Kenelak esan ditut, kenelak dira gero ikusiko zuen, koiarak urberoarekin jarriko ditu, eta holan arrautza pare bat, holako menditxo polit pare bat ere jarriko ditu. Orduan, lehenengo denbora gehien daramana, gure pikillo piperrak konfitatzea. Hauek hartuko ditugu, holan poliki-poliki, sartai batean irekita jarri, oliba olioarekin estaliko ditugu, eta gero ingo duguna da, baratxuri atalak osorik botako ditu eskara, oxerra eta moztuta, berdin zaigu. Eta ez duzuna aipatu zigor da, errezeta hau hartu dozula Martin Berazategi... Esan dut. Bai. Martinen esan dut, Enauen entzutan. Martinen, entzun bai, baina kasu ezara egon niken. Han egon zinen nion lanien. Baina txan, Patri. Beiratu kamaran bezaldean Martin dago. Badau, bai. Orduan ez ebez. Ezagutza oso? Bai, baina egoten bat ezin dute erakutzi. Zeba, han lapurtu zinuen apunteak. Lapurtu, hau niri pasain zidate. Hau die, dauzkat olako, beste 4-5 kuaderno lan fotokopia guk sukaldean oten ginenak idatzitakoak, bestatzuk handikat, ikusten da fotokopia dela. Bestatzuk gero marrazkia hemen, berez marrazkia zegoen, nola aurkeztu behar zan, nola plateratu, hemen bebai. Berez, ingo duguna, a ver, non da? Azkena, justo. Mousse de bonito con patata alioli y piquillos confitados. Eta gero hemen, falta completar cantidades para la confección definitiva en las recetas para bodas. Berez hau eskontzetako eta zerbitzatzen zan? Eskontzetako eta zerbitzatzen zan? Hau menuan ez zeuen hau eskontzetako eta daude plater batzuk direla kartan ematen genituenak eta beste batzuk bakarrik ondo gorde, bestela hemen igual lasai. Zikindu iten da edo eta ez dugura. Daudena, dauzka batzuk, zikina daudela, erabilita daudelako. Eta erabiliin behar dira. Eta egia da, olako errezetak badauzela, errezta liburu pila bat, baina olako gauza dira altxorrak zedie euren benetako errezetak, ez? Beraz, ondo torten gu zigor hemen txorieneko taldean izatia, eta moldatzek, badaude olako batzuk, berez, honek uste duzu, ja daude idatzita, ordena joan da ez da izer, eta ala ere, gero daude, moldaketa behar duela, olako batzutan, ikustezan, ero zerbait froga bat egin, eta ero nahi gabe akatz bat egin eta hobeto geratzen bazan, aldatu egiten zen. Hemen kendu hau eta sartu, ez da, temperatura 120 beharrean, 150 20 minutuz. Eta holako,
Bueno, pilo dauzko... Moldaketak eta aldaketak azkenean, errezta azten zara praktikatzen, da konturatzen zara igual bilabetera, hau botata ez, edo gutxiauko sinota, hobeto geratzen da olako... Ero, ekarpenak segia da, jatetxe horietatik Martin, eta olako edozin, jende asko pasatzen zala, eta jende asko, jatetxe askotan egondakoa. Orduan, ekarpenak ekartzen zituzten, guk egon ginenean Frantzian ez da izer, ali-oliari guk egingo duena, ur beroa eta esne gaina botatzen genio. Eta honan suabeago geratzen zen, sartu egiten dio. Eta guk egingo duen ali-olia, izango da, arrautza baratxuria, urrepela, gero girasolakin, ekilore olioarekin junga loditzen, eta gero esne gaina. Orduan izango dozo ali-oli harina. Eta nahi duzan, ez da nabarituko ia baratxuriaren zapore. Hori, Michelin izarretan eta ontxe eramaten da, ez olako jendiei gustatzen dakoela stageak eitxia, diela olako praktika batzuk izango zienak, eta jendia askotan doia, beti inda hori, beti da. Ikastiarren naiz eta doainik izan, 3 hilabetetan da, azkenean, sukaldaritza eskola baten ikastia bezala, zean ikasiko zuna, bueno, hori, kurrikulunerako nahi eta nahi eskoa, azkenean eskolan oinarri baterako, ni beti esaten betxo, hostalaritza eskolan oinarri baterako utziko izute. Saltzan basikoa nola diren, nola. Eta gero, zuk, nik gomendatzen dut, ni, usta izan jatetxetan, 6 jatetxe ezberdinetan egon nintzen, eta horri, ezer kobratu, 2-3 hilabeteko egonaldiak egiten, xuberoan izan ezik, ante rigortzen zizun hilariok 10 hilabete gutxien ez egotera, zeka, berak esaten zuena, hemen etortzen da jendea. 2 hilabete egoten da, ikasi duenean ja ondo martxa hartzen duenean, martxa egiten dit. Beste bat etortzen zait, eta ari erakutsi behar dio. Eta formakuntza egon bizara, etengabe egiten. Orduan, hor xuberoak esan du, nik jendea hartzen dut, baina nirekin gustora egongo zaite, baina luzean. Denboraldi osoa egon behar. Nik ondo ikusten dut, eta betxu, gure jefia jubilau bidan honetan, berak esan dugu martxoan, nik ez dut, hainbeste esperientzia dauka, telebista munduan da, sukaldaritzako programak zuzentzen, zuzendaritza bezala, ez jubilatzeko, beste jakituria hori? Liburu bat idazten ari da. Hemen geratzeko, ez? Liburu bat idazten ari da, eta liburu hori emango omen dute, horre zan da, irudia eta soinua nola da, karrera hortan. EH1. Bai, emango dute, bueno, izango da, Biblia bezala. Osea, Albert Zaizkorretaren... Hau, baina kasetaritzako... Kasetaritzan, nahi eta nahi eskoa... Unibertsitatean edo fakultatean. Oso ondo. Guk gaur hitz egingo, zure errezeta honen maixua izan zen nahi buruz, Martin Berasategi, danok ezagutuko dozue, beti bere hitz famatuarekin, garrote. Hori, esaten zauen hori gehiago izan da marketing kontua, edo... Han sukaldian ezagun esaten. Gure garaian hori esan. Gero ere etorri zan. Zer esaten, zaben? Garrote eman itzen zigun. Emate esotzuen. Bueno, beraz izan oso gazte zala kosinatzen, bere gurasuek, bere amak eta bere izebak zaukien bodegon Alejandro, Aldezarrian, Donostin, eta berak kombinau zitxun, bueno, jatetxoretan lan itxia, eta gero itxen zitxun, olako egonaldixak zuk ez da duzun bezala, Frantzian. Eta ja, 21 urte aukizitxunian, jatetxean arduradun izan zen, eta 5 urte berandu, 1986an, lortu zauen bere lehenengo Michelin izarra. Gaur egun 11 dauzka, 3 bere Lasarteko jatetxean Martin Berasategin, 3 bere Bartzelonako jatetxean Lasarte, eta gero mantentzen ditu, 2 izarretako bat, eta izar bateko... Zer? Bere 2 izarretako batean, Tenerifen daukana, getxostarra dala, sukaldari budua. Erlantz dagoan, eta berak getxostarra da, Erlantz, zenbat urte gaztiagoa, lareta batekoa... 6 urte gaztiagoa, eta handago bera sukaldari buru moduan, eta batzu esatu, baina horiek ez dira bereak. Bueno, berak jartzen ditu handauden sukaldari buruak, berak Martina markatzen du gutxora, baina hor, azkenean, elkarlan badago, sukaldari buruekin batera, errezetak egiteko garaian, baina bere errezetak badira. Azkenean, da, bere marka dala, baina, bueno, gero, meritua bebai, hango langile dauke. Gero, mantendu inberda, bera, adi egon behar da, eta hor dana ondo jutea, horretik jarri behar du norbait hor, ardura, norbait serio dela bere konfidantzako norbait. Eta zuk jakingo zinun zenik olako markak ikusten ditutanean honek haundixak, ez? Eneko atxa, kontxe Londresen daukala ez dakin nun, ez dakiz. Martin Berasategi da. Bere sukadaritza estilo zuan egon zarela lanian da probauko zinula,
identifikauko zenun. Hau, Martinena da. Osea, badau sukaldari batzuk, badauki olako, ez dakit, marka bat. Eneko naneko bereizgarri da, neko bereze bada eneko. Bai. David Muñozen adibidez bada oso bereizgarria. Bai. Martinena zabalagoa da. Martin oso frantziatik asko zurrupatu du, asko txupatu du. Ez dakit. Holan esan da bile... Ez dut uste. Ez que nik esateo, nik Martinena ezagutzen dutena azkenean da, telebistan da, liburutan agertzen dana, baina hori da gehiago, etxeko sukaldaritza eta normalian... Jatxetan daukana ez dago. Karo, klasikotzate hartzen da. Patri, hauek... Opi, Patrice. Kaldi hona, konfitatzen, poliki, eta hemen, bai, debekatuta geneukala, sardeskarekin zulatzea. Orduan gero, lantzian behin, hartu, eta bikoiarekin, buelta eman barzaia hauei. Hartu, eta holan, tak, esapurtzeko, eta poliki hemen jungo dira itzen. Eta ero esan dakoa, hemen daukagu, potean, latan ekartzen zuten bere olioa. Gero hartuko dugu hemendik oiharaka batzuk horra, azukre pixkat eta gatz pixkat, irekin aldi bat emango dio, horrekin margotuko ditugu olako labeko erretillo batean, eta ero labean bukatuko ditugu. Orduan hau martxan, eta hemen jarri jut. 250 gramo egaluzea, olioak enduta, gero antxoa 50 gramo, eta ez da, 25-250 gramo oliba olio. Oin ingo duna, ondo birrindu, eta ero ingo du, arrotu esne gaina, eta mus bada, ze guk mus entzuten dugunean, ze etortze zaigu beti. Aparra, airea, Kartajokoa, joder, Patri, Euskal Herrian, godera, Kartajokoa, musian, enbido, txikitara, eta... Nizken hasi zen musalia ino. Nik ez dakit musia jolasten. Bale, nik jateko bai, baina jolastiana. Ez que ni unibertsitatea klasera joaten nintzen, orduan musian ez dakit jolasten. Ni ere. Jolasten dakixena da, die klasera etzina joaten hor kafete gixen da egoten zienak Kartajokotan da. Zabiza, jendiak kafete gixen, Kartajokotan da. Bueno, kontua, musak eitzeetan gozoa etortze zaigu, ez txokolate mus. Vainilla, kastana... Hori da. Olakoak, baina... Ja, baina gaztitxak, bueno, hemen egisa da... Bueno, ni hau birritzen, no, zu gitzen. Egisa da, musak txorienen egin jogula, niko goratzen dut bereziki bat, EITB nahieran badaukazuela eskuragarri, dala onjo musa, zigorrekin zaena oso goxua, eta, bueno, badat teknika bat, sukaldaritza frantzesetik datorrela, agertu zen lehenengo aldiz behitu, 1755 urtean, Les Suppers de la Court liburuan, eta bertan zen, originala, oda, lehena izan zen txokolatiakin eta azafraiakin beste bat. Eta lehen gomendatzen zen, eitzen zen, hori ez, arrautza zuringo arrotuakin, esnegai arrotuarekin, da horrek emateotza, gorputza, airea, krematasuna, eta lehen, karo, hori, janbida, prest, eta lehen gordetzen zen, izotzetan 2 orduz, zerbitzatzeko balen hau, ez geisteko, ez, azkenean, momentuan egin zen, hori da. Gero bebai, ezagunenak horrek dien arren, bueno, gero teknika berriak heldu dira, ez? Ferran Adriak itzen zauen... Sifoiakin, gero barazkixenak, onjoenak, arrainanak, bebai oso ospetsuakin dela, itxaskixenak, eta badauz mus gaziak bebai gaur ingo duguna bezala. Izango dela, egaluze eta antxoa musa. Eta gero dau bat, historixako nazela irakurtzen da, marakuian musa, eta hori da Brasilen, basauen esne gozokian, hau da, esne kondentsatuan marka bat oso ospetsua, ez? Hemen bebai ezagutzen dana. Eta bat-batian salmentak jetxizitzun pila bat. Eta orduan, marka horrekin zauena da, Brasilen ziarolan iria hundixinetan, sukaldaritza ikastaroak eta antolatu, eta orduan, bertako errezeta tradizionalak eta azizan ordezkatzen, esne gaina eta esne gozokixan ordez. Osa, azukrerik ez zuen sartzen, bakarrik esne gainak endu. Hori da. Esne gozokia, eta... Eta orduan hori, 60 hamarkadan edo. Eta orduan, marakuia musa, bertan oso ospetsua, eta gaur egun, mundu osoak ezagutzen dau, jatetxietan dau, etxietan eta itxen da, baina ez da gauza bat olan oso zarrabe da, 60 hamarkada horretako. Orduan, berez, mus deitzen jako, ze mus baten errezetatik dator, baina gero gorputza da gehiago, pixutxu haua, krematxu haua. Ezkenean ez negozokixek beste gorputz bat emototza eta beste testura. Orduan, hori, kontatzen dut mus inguruan, ze karta jokuan inguruan... Hemen musari gero irauteko eta altzatzen badugu eta horre itzen dana batzutan itzen dana txokolate mus bat eta gelatina urtutzen da, orduan horre hartzen duera aizea eta horrek gero mantendu egiten du, ez? Badago gaztatarta hau egiten dana... Ez da trinko egia.
Zein. Gelatinakin da, ez da? Ez, zuk inan, baina aizea sartzen badiozu, ez? Zuk aizea sartzen diozu momentuan, geratuko da aize forma horrekin. Hau da, zuk inan duzu, gazta tarta bat, hau, hotza zerbitzatzen zana, marmeladarekin, eta iten bauzutan hartu gazta, azukrea, esne gaina nasi, eta gero, gelatina bota, trinkoa eratuko da. Esne gain erdi arrotua sartzen badiozu, aize hori ere mantendu iten da. Eta orduan geratzeko da baita, ez da, eutziten da, baina izetsua. Ez da, aina izetsua, baina izetsua da baita. Jolen, baseuze nolako, ez dakitu horrek, umientzako jogur larroxak txikitsuak. Petixuxak. Lehen basa bain, ontsi bakitzu, produktuak ataratza dituztela, batzuk desagertu ditzen diela, da. Eta ni txikisa nintzen bazen horrek mus bertsioan. Eta gero bai, esotu dut hori. Baina nik ez dakita, igual 12-14 urten itxunian, horrek ja desagertu ziren merkatutik, ez ziren saltzen, eta nik horren zaporia daukat, hemen sartuta da gorputza eta. Hala da, amama joanik, beti, badau jogur bat, naturala dana, mus eran, saltzen da gainera, bakarrik supermerkatu baten saltzen da, denda baten arrasatzen. Eta horra joaten da, zeberai, horrek jogurra guztetan. Kontua da, betiko petixuixa, lehen petixuixa bat ez hori, seguro ez duzula ez autua. Naturala ez, egon ginen berbetan. Naturala, baina kontua da, lehen, zala, beltzen zuena hori terrinatxoa, zan papeles bat, eta kendu iten zenien holan, da forma horrekin geratzen zen. Eta hori zan, petixuixa, benetakoa. Eta zagaten zion, platero baten gainean? Bai, bertatik janan zen, platerian, hartut, plop, eta janiten zen du. Hori ja ez da, existitzen. Ni akordatzen az, txikisa nintzenean, nolako, nire lehenengo izoskia. Bai, txikisa bez gaztia, gaztia dut bai. Txikisa jarretzu dut, bai. Gaztia be bai. Petixuixak hor, saltze ditxula koiara bat. Bai, izozkaio sartu, bai. Hori da, umiek aukidugun izoskirik onena. Bueno, ondo birrinduta, garantzitsua da ondo birrintzea. Hau gero, sifoi batean sartu nahiko bagenuke, inberko genuen iragazi. Hau da, esne gainarekin nazi, ze sifoi bat daukazu, Patrik esan dola, sifoi batekin einalda. Bueno, orduan inberko zenukete. Hartu, esne gain honekin nazi, einalduzu esne gain honekin birrindu, eta gero hori bai, hemendik iragazi, sifoian sartu, bi karga gazana sartu, eta errez izango zen nukete. Gugingo du, era tradizionalean. Eta ni, zalata pixat hasiko nezateatzen da, zuk, bueno, a ber... Kontu kontari? Bai, entretenitzen dituzuen, pixka. Txorien eta rock. Beti gabiz, kilometro zeroan garrantzian inguruan, ez? Hemen txorienen, beti aldarrikatzen dugu, hemengo produktuak kontsumitzea. Baina, beti joaten gara, barazkixetara, garrantzitsua diela, arrainak, aragisak, baina azkenen ahazten ditugu oinarrizkoak. Diela, oliba olioa, ospina behazko erabiltzen dana, eta gatza, ez? Gure gatza ezin dugu aztu. Euskal gatza badaukogula gatz aran desberdiak, dauzkau lehintz gatzakoa, daukau añanakoa, Nafarroan daue bai jaintzekoa, nik ez dagoen ezagutzen, pendiente daukat bisitatzea, ze gainera orako gatzaranak eta holan, turismo hori nire gustatzen jat, eta ikustea zelan daukien, nik lehintz gatza garrasatik behintzat oso hurbil daukat, eta ikastolatik bisita indiogu, isa urtero, beraz, ondo ezagutze dut, añanakoa... Horrek izan saladia zu. Claro! Esaten nahi que salada. Holanda. Gure Patrizia. Ke ez. Hori naturala da. Ez broma da, baina egisa da, gatza garrantzitsua dela eta hori gatz on bat aukitzea. Ze ontxe, oso modan dauz, Himalaiako gatza, ez dakiz zen menditako gatza da horrek, eta dendetan eta ikusten diela pila bat, jendiak erostea itxula, ezke hau, osasuntxuagoa da. Bakizu zelan osasuntxua, bertako produktuak erostia kontsumitzea, ez? Eta hori, eta gaurkoan, gure gatzak. Eta benetan oso gatz hona dauzkagula Euskal Herrian, ni. Eta, a ber, hemen bai inok ezuela nabarituko, nik uste dut, Patri. Zule galdetu diazu, era Martin Berazategin estiloa, ero Eneko Atxaren estiloa, ero David Muñozena. Bai. Zuk, bai ezu norbaiti ensalada bat gatz eskata batzukin gainean, ero gatzakin, ero, bueno, sopa bat gatza, eta berra armatzen duten, ez honek Himalaiako gatza ez dauka. Nabaritzen diot. Keba. Horan, gatz bakarrak, benetan desberdintasuna daukienak, die gatzak zaporiata daukienak, batzu die gatzketuak, baina horrek bebai hemen itxen die, ez? Pentsa, hauzezu, solako marketara, eta igual dendetan basikoak dauzkatzu, baina euren online dendatan eta gourmet dendatan badauz, gatzeskatak, limoiakin, gatzeskatak, tomatiakin da, olako gauzak gurot esan ze, jendiak erostu itxu. Baina nien eizalea, baina hor daude, aukera dola, eta
bakarrik militantzeat izazatu, baina eske honen gatzeskatak 3 euro balio paketea. Ta, beti esaten duguna, Patri, zenbat irauten digu gatzeskatan olako kajatxo batek. Azkenean da, gaina gatzeskata baira zerbait, haragi bati momentuan gainetik botatzeko, ensalada bati, erolan gainetik gero botatzen dana, ez dugu erabiliko sopa baterako. Gatza gainera, bueno, ez da, holan, ez duzu eskukada bat egunero jaten, duan gatza, isa. Ni batzutan bai. Gatza, apurtxo bat erabiltzen duzu bakarrik, eta badauz horrek, 39 zentimokuak paketia. Bestiak, desberdintasuna be, naiz eta pentsa, ojo, 3koitza da, baina, bueno, batek zepei 250 kostoleik hemengo gatz batek. Horrekin, gero komentario bat egin, bota. Vale. Orduan, ez dala, naiz eta desberdintasun haundixa egon, 2 euro terroi gastatzea gatz baten, ez totzula, ez txiroagoa, ez aberatxago egingo, ia bete bukaeran. Orduan, aldan enean, zure lagun batek aurkitu zuen, ez? Gatz merkia olako eski estazion baten, ez? Zure lagun batek. Bai, hori nire mutik lagunan kontua izan zen. Eta... Zure gizona. Oin ikasi bizu? Gaur egunez zenarra. Gizona ez da, zenarra oso gaixo. Bikote. Gaina nik badakizu betidanik daitxotara zenarra. 24 urte zaukogunerik zenarra. Eta ontsa, eskondu garela nik uste no bixua zibinezela esaten ze horrek. Emate dago ikutu gazteago bat, ez? Gazteago, bai. Bueno, bai, bera, joan ginen behin, barbako bat itxera hor kanpantzarrera, gatza ikusi zaben bidean, eta badaki izotzerako dela, baina esan zuten, baina hauz, eta etxerako hartzen badugu apurtxo bat? Hombre, erabili alda. A ver, kilometro zerokoa bai. Esaten duguna beti, ez? Itxaskiak egosteko, onena, itxasoko, bueno, hortarako, egosteko itxaskiak eta olakoak. Osa, itxasoko ura, getxoko hor... Errekara joaten bazara, ez dakit hona izango den. Hore erreka hartzera. Bueno. Itxasura heldu berri dan errekara, ez dakit. Ez dakit. Bueno. Hala. Harto? Hore, koloria bai, onjoena izaten bazan bai, sinistuko zen jendeak. Bai, koloriati bai. Hau, oin, pixka trinkoa geratzen da, eta oin, poliki, hartu, eta... Zabaldu, eta hemen txokungo gara, masajetxoak ematen, ondo, dana, kolorea hartu arte, eta ero honek, oskaiura jun behar du, bueno, ordu erditxo bat gutxienez, komeni oskaiuan ordetzia, Listo. Venga. Oso ondo. Bitxu, gaur zelako errezeta dotoriak hartzen dutzu egun, gaurkoan bakitzue, ostiral bizitariak. Naiz eta azken aldixa nahiko bizitaria izan, gabonetatik eta. Baina, bueno, errezeta hau, politxa itxeko, egun baten olan dotore geratzen zara bitxu, Martin Berasatekin errezeta bat egingo, tolan dotoria, oso ondo. Baina, eguneko sukaldaritzan eta gehiaudien beste teknika batzuk olan oinarrizkoak dienak, eta orduan hemendik aholku batzuk emongotzu dugu, ez? Osea, ezkenean, mundu osoak esaten dago, ez dakiz zenbat euroko kasola bat erosikote, ez dakiz zenbat zu edo, ez dakiz zenbat gauza da. Bueno, horretan inbertitzea ondo da, baina ezkenean oinarrizkoa beti da. Lekua garbi izatia. Nahi eta nahi ez. Txukuna izatia, orokorrean. Txukuna izatia, hau da, kosinatzeko gunia, eta hemen txorienen izaten dugu bezala, horrek bai denbora pila bat gero aurreratuko zue eta aurreztuko zue, gauza bakoitza prest aukitzea. Hau da, biberak atzera bilizu, auki prest. Naiz eta ez auki horrek ontzitsuak txikitsuak, baina, bueno, holako taula baten, dana holan ondo auki, moztuta da, horrek aurreratuko zue, pila bat lan. Zorroztutako labanak erabili. Zebaduz, bitxu, Japoniatik. Mesedez, beti. 200 euroko laban bat ekarri dut. 200 euroko labanak bebai kamusten die. Orduan, horrek, naiz eta erabili laban normaltxo bat, zorrotza egotia beti. Hori eskertzen da, eta gero teknika bai da, ez? Aurre izan banizu, billo, zuk eukin alduzu munduko laban honena, eta ondo zorroztu, baina gero espaduzu ondo erabiltzen labana, lehenago kamonsten da. Eta nik esan minotzu bai, zorrosteko teknika. Hori, zorrosten jakin inbarro, no? Zorrosten bai jakin inbida, ez tala, hola nugutzea eta listo. Ez, horri bai, jakin bida ze angulutan eta jarri, hortako, bidi xopila badauz, eta dendan erosten baitxuzue gainera, dendakoak azalduko zue. Beraz, holan. Arrautza, urrepela, baratxuria, gatza, eta ekilore oliba. Eta, nazten hasiko gara, gero, pixkanaka, gehiago botatzen jungo gara, eta azkenean, esne gaina.
ondo berrindu. Eta poliki. Hartzen duen inean, gorputza, loditzen joango da. Eta gero azkenean esan dakoa. Ez dugu nahi olan zapore fuertea daukan alioli bat, ez da gutxego ere. Hor patatak dauzkat zurit egosita, 40 minutuz egositut, ondo egosita, eta ere goitu horre zuritu, sardezka batekin hartu pixkatu lan birrindu, eta ero alioli honekin onduko ditu pixkatu lako ore pure antzeko bat lortuko du, baina esne gaina eta gurina bota beharrean, gaurkoan botako diguna da, alioli hau. Oso, no? Baina, azkenean, garrantzitsua bai da, aliolia oso fuertia esatarateko, ze bestela, bauka arriskua, beste zapore danak tapatzeko. Osa, azkenean, nahi dugu piperren zaporia, egaluzien da zaporia dana batera, osa, askotan pasatzen da, ez? Osa, olako, ez dakit, jatetxe batera edo, etxien bertan da, osagai batekin, presentzia asko daukan osagai batekin pasatzen zara, eta gero, bestia naia, ez dino zuri gaztaurdinakin, alioliakin, da olako zapore fuertiekin pasatzen da, eta askotan, oso modan beba egozal, 80. hamarkadan, nik uste dut, a ber, esan dugu maila eta garbi egon behar dela, Sukaldaria garbi egoteana zerbait aipatu dugu? Ez maila hor beba egotean. Bueno, hori, lasai, baina, beste, a ber, taie, xumeak. Segi. Baina, hemen jartzen daue bai betu, kosinatzen ari zaren baitartean garbitu. Ikenez, bestekoa da, baina, zehozezekintzen bada, garbitu. Eta norberan eskuak eta garbitzen jun, eta hori bai, beti. Naita nahi. Gero dastatu. Gatz puntua, olixo puntua, ez dakize, zehoze falta bajatzu, hori bai, jakin. Eta gero, lehen esadotzu dena, golan zaporek tapatzen diela, eta oso modan egon zan, 80. hamarkadan edo, honek, azpizuna, gazta urdin saltzakin. Nokin du hau? Zigor, nabil, berbeten. Bai, baina, hori ez, gazta zaporea da, horrek. Bai, piperra gara. Ikila, konfitatuta. Labera doaz, honek daukete margotuta honekin. Zema denbora egoten diolan jendia jakiteko nortore? Ordu bete hortik ona pasau die, eta gero hemen margotu diot, egin duen nasketa bat, beraiek hartzen zuten ura, hemen olio koiaraka batzuk, azukrea pikilloai azidotasuna jisteko ondo etortzen da, pixka bat, eta gero labera hor, zer ez, 120 gradutan, 10 bat minutuan. Hau da, Tolosako leku hon horretan ataratzen da txuletan nolan lagungarri bezala horre piperrak horren antzera, ez? Roqueforta gaizki azpiztunak. Nik nahi xaut piperrak bitxo. Hombre, piperrak nahi xaut bitxo, baina gisa da gazta urdinan saltzak eta eske azkenien ez daukotzu aragixan zaporia. Tapena bada, aragisa hona danean, txarra bada. Bai, askotan hori da, estaltzeko iten zen, are batean. Gero, bueno, ez da, egunean honintzen da, badaukat asmo egiteko errezeta tradizionalen egunean, azpizuna, entrekota honekin, piper beltzera da. Piperra hori saltzakin. Saltza hori, piper beltzana, eta hori da oso klasiko bat, betikoa baita. Izaten zan, piper beltz berdea? Nahi zenun erabili altzen. Bai. Bai, egin behar zana da, lehenko piper beltzale batzuk hartu, txikitu horrek, hortik ondu azpizuna erodanalakoa. Eta gero nik iten nuena guk egiten, nik jatetxetan dain izan duena da, sartaian markatu, sartai gero atera, aluminio paperarekin bildu, gero sartai hortan bertan bota piperbeltz ale batzuk, larroxa berdea nahi zenuna, gero patxarrekin busti, ziape pixka bat, esne gaina, zan klasiko, lehenko zugaldaitzeko klasiko bat, eta hor pixkat murrizten usten zen, salda pixka batekin utzi murrizten, eta gero egiten zen azkenean, azpizuna moztu xerratan, eta saltza honekin gainetik, gero estalita zerbitzatu. Ni nintzen beti aldekoa iskina batean jarri, eta saltza nahi duena botatzea, baina lehen nahi eta nahi ez gaina jefea, nien orduan 20 urte neuzkan. Ondo estalita saltzakin edo ez da izan da. Bueno. Kapitainak agintzen duen tokian, marinela isilik. Hoi da, hola esaten da. Itzulketa gutxe gora, bera. Bueno, hemen itxe itxugunak. Hori da. Bueno, hori esan da, patata, ikusten zuen. Hau izango da, oinarrian, gero, pikillo piperrek estalita, labean doden pikillo piperrek estalita, eramango duten,
purea, orduan, ingo duna da, hau birrindu, Bai? gero, perrexila botako dugu, hemengo koiara dakada batzuk, eta ezerrez horrek labekoa behar du. Honek ordu erdi oskailuan sartuko dugu, labekoak ere, bastandakoa, 10 minutu horre konfitatzen, Bai? gehiago, eta honi, ingo duguna da, betiko patata pure bat, baina gurina eta ikusi gaituzu hemen nola botatzen genion da esne gaina, hori odarrean, aliolia eta perrexila botako diogu. Eta zigori, porta jatzu labia ontxe piztuta dauen moruen nik plan berakatz buru bat sartzia, gero bioten errestarako? Sortu, noski. Bale, oin sartuko. Vale. Hau atantzeko garaian, ero prestatzeko garaian, nahi duzu moduan, jarria duzulako ziliburio bat. Edo mauka batekin olan Bai. rokoko aldera. Hau zabalaekin ez, hemen patata azkenean sardexkarekin txikitu dugu eta geratu da. Rokoko erara, azkenean. Testura, holan, Txak. Testura. Osa, ez dala patata pure bat. Hori da, lo ditxoa. Bai. Bale, hemen, patata birrindua. Bai. Alioliarekin da persiarekin. Eta gero, beste bi eskinetan, bastandakoa, hemen daukau. Eta hau zan, holan plateratzen zen eskontzetan edo zelan Ez, zerbitzen zen? enaiz bolatzen. Ah, Berez uste osala eskina batean bat, eta beste eskina batean bestea. Ontsa zan. Olako zerbait. Horre... montaje y presentación. Koiara bat, patata alioleakin izkina baten, Bai, gainean 2 piper konfitatu, bale? eta ondoan, oso ondo, egaluze muskenel bat. Gero saltzeatu, almibarrarekin, Hemengo olioarekin, hori da, hori da. eta perrexiarekin. Bueno, a ver, orduan, falta zait, joia, hemengo, bakarrik olia. Hori da. Bueno, bezala... Ondo, bastante ondo, bai. Niko... Polita. Gutxiko gara dela. Apa, Martin! Bueno, hemen dagozu gure txorieneko bersioan, egaluze eta antxoa, musa, patata alioli eta pikillo konfitatukin. Hau egin alduzue, tomate bat, sasoia danean, galdarrestatu ustu eta mus honekin bete, Bai. ero patata eta denekin, Igual lehenko hau probako. Dena hartzea Ja, eske den hartzia saia da. oso zaila. A ber, ba. Txikitzea erreza dana. Nik, bilu badan hartu da. Sego xua. Ia, musa. Bido. Txikitzetara, Ogixa falta baina. baina zuke, gurin batekin holan, ez? Bai, betxunik ogixa nik jarriko. Venga, erra, Nik ez adotutena, erresta bat oso simplia dana, eta izango da gurin bat, zen niri gustetan gatolan, igurtzeko gisa, eta kasu honetan izango da berakatzara. Eta nola ingozu? Berakatzaile lehengo mosketa bat ingotzat punta kentzeko, eta aluminiozko paperian bilduko txorrota bat oliba olioakin. 45 minutu errekot 180 graduan, eta erretzen danean zapaldu ingou atal bakoitzetik aragisa ataratzeko, eta gopor baten nahaziko gurina, gatza eta perrexi apur batekin. Gero zerbitzen gou, ogi txigortu batzu. Horretako lehengo ingot, ogisa txigortu, ze hemen txorinen beti izaten dugu, beti egoten gara ogi faltan da, honetako ogi xabia da, honetako ez dakize. Eta horretarako, sobretzen danean apurtxo bat, beste errezeta batetik, itxen duguna da, holako xaflatan gorde, eta izosgaiura. Da, hola nointxe, frijitxu, haue bai, labian egin zeike, niri ogi xa guztat, frijitxuta. Eskaraien badao taberna bat ni holan gaztetan, han lan itxen hauenian joaten nintzela gozaltzera, eta han itxen haue tostadak, holan frijitxuta, oza ez frijitxuta, baina hemen txetostautzen. Txigortuta, sartaia. Bueno, berakatza gure zukaldabitzan ez dira falta. Bitu, gaur enteratu nahi, zegatik niri ez diaten eltxoek odola surba. Oso gozoa zarelako. Ez, justo horregatik ez didate
ondokoari egiten diote. Bale. Niri ez... Oso garratza esan. Ez da egit, ez, baina bitu, berakatza, baratxuri askotan erabiltzen dugu gure sukaldean, ezin dugu imaginatu gure sukaldea baratxuri gabe, eta bestera batzuk ere badaitu. Eta tartean bat dago, bakizu, eltxoek usaindu egiten dutela, ez? Eta antzazu, baratxuria jatean baduzu, eltxoei, zu botatzen duzun usaia, ez daki gustatzen. Orduan, ez da, baialen baratxuria gure etxean bio jaten du, ni jaten dudan berdina bera jaten du. Orduan, egia da batzutan, kendu egiten ditula pastadatik nik saltzeatzen dudanean da hori, bera, eskinaten usten ditu, zaporea gustatzen zaio, baina gero ni jaten ditut, baina eltsoa berari beti egiten diote, berari heltzen diote. Ez dakit hori izango da. Baina hori, esaten du, bueno, izaten dala, izan aldala bat, ez egongo da norbaitu berbestaldean, ni baratxuri pila jate dute eta eltsoe jota janiken haute. Ja. Horretarako, nahi badozu heltzuek ez istatzea? Ez istatzea, hementxe errezta hau, ondo dator. Hementxe dutena da, puntako lan kendu, gero hau, apreta ingo dugu labatik ataratzen denean, da horan aragisa askarra bat arateko. Hementxe, oliba olioa, eta aluminiozko paperian bildu. Txorien lehen ikusi baduzu, indala 5 minutu zautzat, zigorri bere piperrekin batera, mesez, niri hau sartzeko, eta horregatik, baukat hemen, prest. Eta izango zen, horrek bidixuak bakit aputxoan askagarra isadina, baina holan granuak kentzen da, hor agertzen dinak. Adao jente bat, olako gauza gustatu itxezezk. Jende bat zein izango da, ni tartean. Bai, ustetan zerrek hartu eta nola ateatzen dana guztia. Eta ontxe, hola izango abitu. Eta hori da, emango diona zaporea, ez? Hori da. Eta azkenean, berakatze usaina da, berakatze herria da, eta zuek esango zuen jo, baina atal, buru bat osua, igual geixegi da. Keba, baina asko suabea bada. Ez daukaz ikusirik, berakatza pixkat esnetan, alioli bat iten baduzu, esnetan pixkat irekin aldi bat ematen badiozu baratxuriari, asko lehuntzen da. Ez daukaz ikusirik, freskoarekin, eta, bueno, saleak baldin bazarete, baina ikutu xumea izatean nahi baduzu, hori, labean erre, oliotan konfitatu, esnetan pixkat egozi, eta orduan indarra pila bajizten. Hola geratzen dela, geratzen dela, pate antzerako bat. Ontxe, gurina bebai, pomada eran, nik usto neguan gauz eta pomada era negukua eta udakua. Bai, ez daukaz ikusi. Ez gela temperatura, orduan, zati txikitxetan ingot, gero sardeskakin, eta holan joango gara, hori, berakatzerrea. Gurina eta perrexia ez dauka geixau. Hemen algendun, gurin bat nahi izan ezkero, baita antxoa eta galuzean. Lehen lortu dugun hori birrinduta musa egiteko, hori, bota ezkero, gurin horri, neurrian, jun probatzen, eta hor daukazue gurin bat, zeinek gero hogitan igurtzingo duzuen, eta izango du egaluze eta antxoa zaporia. Konzentratu, oso goxua. Baina hori, gurina pomaderan egon bidaz, azkenen urtzen badugu gurina horrek... Ez urtu ez, egon barra... Testura krematxu horretan. Krematxu, hori da. Bueno, loratiko pestizida moduan ere balio du, esaten da, hartu baratxuria urarekin infusio bat egin, eta ero utzi, eta gero, bueno, lorategian erabili eskero ere, somorroi gehiagi ezaiela gustatzen, eta, bueno, esan dugu. Eta pegamentu bezala ez da zira. Bai, pegamentu bezala zen ez. A ber, egia da, zu baratxuria zuritzen dituzu, txikitzen duzu baratxuri pila bat, eta gero eskuak pixkat itxaskor geratzen dira. Hortik hartu, eta erabiltzea pegamentu moduan, ni uste gehiagizkoa da. Bai, ez? Gehiagizkoa. Bueno, Patri, igandean, etxe askotan errege eguna da, horre opariak eta jasotzen dituzte, guk, eki gure semea egun hortakoa da, orduan bai berak opariak jasoko ditu, baina bera izango da bakarra. Baina ekarrizkizut gaur, errege inguru bat askoten itzen du, beste personai batzuk, mitologikoa zeintzuk, opariak ematzen dituzten munduan zehar. Batzuk ekarri ditut. Katalunian bada egurrezko hori, Kagatio. Kagatio deitzen da. Da, enbor bat, labanka dauzkana, eta ipurditik opariak oparitzen ditu. Kaka inbiarrian, kaka itxetxu oparixak. Opariak, artista bat. Artista bat. Gero, Papa Noel ero Santa Claus. Estatu batuetan, Europako leku batzuetan, bebai egiten da. Nun dago gehiago. Gero, hiru erregeak direla Espainian da Mexikon. Pentsatzen leku geixetan. Ez. Santa Claus ero dago Ego Amerikan bekaldean, baita, egoaldean bera egiten dute. Gero, Tomte.
Tomte, Norvegia eta Suedian, iratxo txiki bada, bizarduna, eta horrek emateitu, gabon bezperan, opariak emateitu. Iratxoak beti egoterdi hortartian, opariak prestatzen edo. Hor dauzkagu gero, honek, Islandian, amairu iratxo bihurri, Julen Latz dira. Julen Latz? Bai, eta amairu dira, eta hau juten dira opariak ematen. Gero daukagu, Babusha, Errusian, amona bat da, amama bat, eta honek, berez, Jesus jaio berriari oparia ematea doa, eta bitartean umei opari pila dara mozkita, opariak ematean juten da. Errusian bai daukate beste bat, Del Moroz, dala hotzaren aitzona ero holan ero deitzen dara, eta bere biloba. Horrek ere opariak ematen juten dira. Alemania eta Austrian, Berninskel, Berninkeleren opariak itxaron txintxoak izan, hau, neko, da, piskatu lan ustut, itxura daukala, serioa, eta hola. Osa, azarre dauela. Bai, hori da. Izen horrekin, Berninskel, zen egizu. Eta gero, Polonia, Ukrainian eta San Nicolás. San Nicolás. San Nicolás. Eta, bueno, hori, herrialde bakoitza kontua da, berea euskatela, opariak jasotzea sasoi hauetan, egun hauetan, ohikoa dela, mundu guztian zehar. Bai. Eta, bueno, gure semea labek eta baliatzen dutela. Olentzer hori, bueno, hilabete, josta dendetan, 2 hilabete lehenago, olako kuadernotxoa saltzen, ematen dute, eta umeak ikusten dituzte eta hartu. Eta, karo, gure txekoa hartu, eta lurrek nola zeukan ikustea zen, ez dakit, borobildu gabe utzi zituen 4 gauza. Beste dena borobildua zegoen. Batzu zegoen, holan, isa batekin, da esaten, aita, hau Olentzero hori esan, hau ezetz, beste hau nahi dut. Horrelakoak. Bueno, gora gabonak, hori da. Biba zuek, eta jan erroskoia, beldurrik gabe. Igandian, astelena gozo-gozotariko bere txorinen da. Gaur egun, zenba gauza da zen, aitzakixak opariak eskatzeko. Lehen jaun hartzea. Perez Zagutxoaren agina, erregeako, Olentzero, urte betetzeak. Eske, amon, aitan honak egon die, ez dakin un oporretan da, opari bat ekarri hostia bai. Aizu. Pia dauz? Aitan eguna, aman eguna, maite minduen eguna... Esatu gehiago umiendako, guetako... Zeintzuk? Umiendako esaten naben gehiago, Bai. Zuri Perez Zagutxoak ekartzetzu edo. Baina... Eta bestela eskatu egiten dute, lasai. Zelan, zein mediu. Nik daukat lagun bat, zein zen, urte betetzean oizien bereak. Eta lauen. Justo, Olentzero gunean? Betzako zan esaten, danak egun berdinean hartzen ditut. Txikitan hartzen dituen denak egun berdinean, da orduan zan pixat, nik lagunak ikusten dituen, Olentzerotan opari pila bat, eta gero, ez da, ekainean opariak ere, bai, eta honetan egun berdinean, eta ospatzeko ere... Nik nire kuadriako iratik beti esaten zaben behitu. Berak itxen zauen, ekainak 15. Justo urte erdixan. Urteko 6. hilabete eta gaina 15 erdixan. Da beti esaten zaben. Betu nirea perfektua da, ze dauzkat oparixak, hori, holan urtean banatuta. Eta iraia beste kuadriakoa, abendoko gitalau justu bai. Hemen txe. Baina opariak ez da egun berezi izan behar opari egiteko, nahi baiatu dituzu opariakin, lasai, beti. Gatz eskata batzuk botako ditulan gainetik. Saltzen da gurina bai gatza aukana. Gatza eta gatz barik. Nik gatzana ez dut sekula bizitza santan erosi. Ez? Beti erosi dut gurina normala. Irlandan eta ohitura daukatean gatzakin. Bai? Badakizu hori izaten dara. Erosten dozuzu? Erosi izan dut. Bai, baina etxean ez da gustatzen, orduen ni janin behar izan dutana, orduen, bueno. Horrezkero. Hemen txe gure berakatz erre gurina. Hemen utziko, eta nik, Labanak eta tara behar nituen, baina ikusten dut, uste dut. Orduan, hau da, hemen, gainetik jartze botzazu, sopinketu apurtxo bat, zehose, baina holan be, nire gustatak, Gauko ikutu, Ona. Leuna. Urina beti, ona. Baina, ogia, oliotan erreta, baita. Bai, da gainera, gero, eltsuek ez duzko zizatuko? Igual negu dalako, Oin ez da eltsuek,
Lagunok, eskerrik asko begotea ben. Agur, asteburu ona izan, eta asteluneko. Hemen gauz. Astelehen gozoa. Agur.